Kaixo, Beñat Iturrioz naiz, eta hau Enarak filmaren trailerra da. Baina utzi da zure hogeito azaltzen. Filmeak Enarak izeneko musika taldearen historia kontatzen du. Eta noizbehinka txoriren bat edo beste agertzen da. Tira, trailerra ondorengo hau da. Hau nere aita da. 1977an, frankismo betean, bere lagun seminarista batzuekin batera Enarak izeneko musika banda sortu zuen. Pop, rock eta psikodelia doinok euskeraz egiteko. Ulertzen da, ez? Osoa ikusteko bilatu interneten. Filma zure herrian ikusi edo proiektatu nahi baduzu, idatzi bideoaren hasieran agertzen den helbidera.